beti, beti, atortzuk inoz ez daude fraudatzen. Hainbeste urtearen ostean atortzu egin barik, nik uste dut aurten merezi dagoela Uden etortea ona, bioguneko kontzertuak eta ikustera. Preso politiko hoi baten zenide bezala derrigorrezkoa da hemen egotea. Ametik lortzen dana dauen elkartasune, dauen laguntza oinarrizkoa da. Bueno, egun osoko jaialdi badala, dauzen kontzertu guztiak, da igual atortzun helburua be bai, ez? Elkartasun jaialdi bezala. Gehien gustatzen jatana da sukaldeko oferta, dela gofrea txokolatarekin. Eskerrik asko. Giro polite eta gustatzen zaigu ba hemen lagunekin duela asko ez ditugun ikusten lagunak berriz ere ikustea, ba toki guztitakoak eta hori. Baita ere jendea ezagutzen duzu, toki askoetakoa eta hori oso ondo dago. Eta guzti horrek utzi digula ba, tortxurako grina, ez? Eta egia da ba, oso zaila izan du dela ere berriz ere guzti hau montatzea, baina berriro ere ba, Bolondresen gatik balortu da, ez? Guzti hau egitea. Hau ez da jaialdi arrunt bat, jendeari etzaio ordaintzen, Bolondreski egiten den gauza bada, eta oso zaila da gaur egungo mundu honetan ordaindu gabeko lan bat egitea, ez? Eskertu behar diogu jende horri hemen egotia eta lan egitea hemen ba, guztientzako eta preso bat. Eso, aportar nuestro granito de arena solidario para sacar adelante este festival. Y aportar nuestro granito de arena para traerlos a casa, sobre todo. Eta, bueno, pues eskenean da, pues indarra hartzeko eta, bueno, gu gaude hemen, haiek dira barruan, baina, bueno, hasta que estén todos fuera. Yo cuando suelo ir a visitar a Fermín, a la Nemesan, siempre comenta, ¿no?, de la torcha, de las marchas y todo eso, y agradece muchísimo, ¿no?, la solidaridad que se da desde la que damos nosotros desde las calles de Euskal Herria, ¿no? Kontzertuetara eta horrela, baino atortzu nola jotzen dute gustoko ditugun kontzertuak, baino esan genuen. Animatu gara. Bai. Osea, bai genekien Bolondresak bartzirela eta horrela, baino bueno, esan genuen, bueno, gure lengua tortzua denez, ba, urtenetan pasako dugu, baino igual urren urtean edo horrela. Bai, animatuko gara horrela bai. Bolondres eta... Bai, Bolondresak barba dira, bai, prez gaude. Ba, lan bikaina egiten dutela, beraiei esker, ba, jende asko oso ondo pasatzen dugula eta eskerrik asko denei. Eta ez dakit, xamurtasun hori kartzeletara heltzea eta ikustea zenbat jende babiltzen den, ez? Elkartasun jaialdi batean, beraientzako nik uste dut ba, izugarria dela, ez? Urtero esaten da, espero dezagun atortzio hau azkena izatea, ez? Ba, espero dugu pozez hartzea ba, pixka bat infernu horretan, ba, pixka bat zorion du egotea. Eta horretaz aparte ere beraien familiak laguntzia, pentsatzia beraiek, ba, hau dena mugitzen dela beraientzako, eta... Ta...